Eta hemen gaude, geltokian berriro ere, geltokia edo geltoki zarrau izan da autobusen geltoki, geldiune, baina uste dut bizikletaz ere bat edo beste hurbildu dela inguru honetara, eta geltoki honetan gaur ongi etorria eman beharra diot Lander Perezi, Ziklope kooperatibako kidea, eta June San Millani, Reas Nafarroako kidea, ekonomia sozialerako elkarteko kideari. Sozial eta solidarioa. Eta solidarioa, hori da. Eta bereziki, importantea, solidarioa. Geltokira ekarri zaituztet. Egia da, geltoki hau eta geltokiak oro har irudikatzen ditugula kotxe, autobus, gutxienez gasolinaz mugitzen diren ibilgailuei lotuta, ez? Eta gaur egun igual, energia elektrikoz mugitzen direnak irudikatu behar ditugu, baina hiri baten gaudela aprobetxatuta, hoien alternatibaz ere hitz egin beharko genukela uste dut, eta horregatik Ziklope esperientzia ekarri dugu, ekarri zaituztegu, Lander. Zuek azken finean mezularitza zerbitzu bat daukazutelako, baina mezularitza zerbitzu hori bizikleta bidez egiten duzuelako. Guk solasaldiak normalean esperientzia zehatz bati lotuta egiten ditugu, eta jasangarritasuna eta iraunkortasunari begira jartzen gara esperientzia horretatik. Horregatik, zuengana hurbildu ginen, eta zuen berri jaso genuen. Proposatzen dizuedana da, bideotxo batean ikustea zer den Ziklope, zukor azaltzen diguzulako, eta behin bideotxo horiek ikusita joango gara, poliki-poliki solasaldi hori garatzen. Zer iruditzen zaizu? Aurrera. Primeran. Guazen, lehenbiziko bideoarekin. Mezularitza bezala, 3 zerbitzu desberdin eskaintzen ditugu edo 3 eremu desberdinetan egiten dugu lan. Komertzio lokala, bertako enpresekin lan egiten dugu ere bai animalientzako janaria saltzen duen denda batekin, eta azkenean hori, bertako produktuak eta bertako enpresak, Iruñeko enpresekin lan egiten dugun eta zerbitzuak ematen ditugun atala dago. Gero egiten dugu janari banaketa, egiten dugu jatetxeetara jun, pedido batzuk hartu, eta klienteari zuzenean etxera eramaten zaio. Eta azkenik daukagu ultima mila edo azken mila deitzen dela paketeritza. Guri egunero iristen zaigu furgoneta bat hainbat paketerekin, guk banatze ditugu, gestionatze ditugu, eta ateratzen gara banatzera. Lander, oso interesgarria iruditzen zait bereziki nola zatitzen duzun, nola zatitzen dituzun 3 eremu horiek, eta proposatzen duena da pausoz pauso, bai, eremu bakoitza aztertzea. Lehenik eta behin bertako komertzio hitz egiten duzu, Lander, eta bertako komertzio horiek saretzeaz, behar bat, elkar elikatzeko behar bat daukatela, eta nolabait ere hau jarriko litzateke alternatiba gisa, plataforma handiek, bertako komertzioei egiten dieten kalteari begira. Zein da daukazuen harremana, edo bertako komertzio hauek ere balio erantsi bat ematen diote bizikletaz eskaintzen duzuen alternatiba hori erabiltzea beste plataforma batzuk eskaintzen dutena baino? Bai, noski. Gutan konfidantza jartzea da egituten lehenengo pausua, zeren beste aukera anitzak daude. Bizi mezularitza da aukera gutxien daudenak, ez daude hemen bi ditugu Iruñan, baina ez dago aukera anitzak, eta kotxez edo furgonetaz 1000 enpresa daude hortarako. Orduan, lehenengo balore hori gehitzen dutena da gugan konfidantza jartzea. Baina guretzat, egia da 3 eremu desberdinetan lan egiten dugula gure mezularitzan, baina guretzat hau da garrantzitsuena. Komertzio txiki hauek saretzea, edo ez hain txikiak, baina batez ere bertakoak, hau da gu Iruñan gaude, Iruñeko enpresa txiki hauek, gugan konfiantza jarriz, saretzea eta aldaketa horri hasiera bat ematea. Zen azkenean B2B deitzen dena, business to business lana oso beharrezkoa da. Noski ere bai, zerbitzuak kliente zuzenetara iristea oso garrantzitsua da ere bai, baina
ezin dugu geratu komertzioen arteko erlazioa, zeren oso garrantzitsua da, eta guretzat enpresa bezala hori da maila hortan lan egin nahi dugu, eta hori da indar gehien sartzen diogun eremua. June, orain Landerrek esaten duenaren arira eta zuen esperientziatik, azken finean ekonomia solidarioaz hitz egiten dugunean, balore batzuk ordezkatzen ditu horrek. Logistika beharrak hor daude, eta komertzio txikiek ere logistika beharroiek dituzte. Zer suposatu dezake ziklope bezalako esperientziak, mugikortasunaren ikuspegitik eskaintzen duten alternatiba kontutan eukita, komertzio txiki horiekin? Bueno, nik uste dut ziklopearen esperientzia oso importantea da. Zeren, eta komertxo txikientzat, pues claro, depende, daude komertxo oso desberdinak, ez? Baina nik uste dut kriston aukera bat da, zeren, normalean, claro, eskatzen, hainbeste gauza eskatzen dugun bezeroa bezala, komertxo txikiak agian ez dira ailegatzen, baina bai hori ekonomia solidariotik edo egonkortasuna eta sostenibilitate ikuspuntutik, pues, kriston aukera ematen du, eta gainera, karo, ez dugu inori esplotatu nahi, Globo, Justit eta hori guztiak hor daude, eta ja badakigu monoesplotazioa dena batera, ez? Duaten da haiekin. Eta halako esperientzia bat, pues, erakusten du nola bai posiblea da gauzak beste modu batean saiatzea, frogatzea eta aurrera eramatea. Baina ez da erresa, eta hortaz nik uste dut Lander, nik baino askoz gehiago. Hortan gaudere bai. Lander, Globo, Justit eta holakoak komentatu ditu, eta agian hori gehiago lotzen dugu, publizitateagatik eta ematen zaion nolabait ere marketingagatik janariaren banaketara, ez? Norberak nahi duen momentuan etxeko atarian jasotzeko eskakizun horri, ez? Zuek ere esaten duzue, janari banaketan ere parte hartzen duzuela, zein da topatzen duzuen errealitatea eremu horretan, bereziki enpresa hauekin? Globo eta horrelako enpresekin, ze hor zalaparta desente entzun dugu. Bai, entzun da, eta azkenean dena eskala arazo bat da. Gu kooperatiba txiki bat gara, 4 gara, eta Globo enpresa marrazo bat, eta zaila da horren aurka egitea, eta ez bakarrik zuk zeniona publizitate arazoak edo hori azkenean dirua izatea eta dirua sartzea da. Baizik eta balore arazo bat dago oso argi. Lehen esaten nuen, Globok oso argi dauka, duela 2 urte atera zen legea, ez daudela betetzen. Baina beraientzat ekonomikoki bide errazagoa da ordaintzea isuna, bere langileen egoera hobetzea baino. Orduan, horregatik diot, balore arazo bat dagoela. Zuk esaten duzu, oso ikuspegi oso kapitalista da etxean egotea, euria edo elurra egiten duen egun batean, eta pare bat eurorekin beste pertsonatek hotza pasatzea eta arriskuan jartzea errepidean euriarekin zure etxera nahi duzun bazkaria edo afaria iristeko. Orduan, guk zeleen pausu ematen dugu, zeren egia esan, gure ideia da bertako enpresekin lan egitea eta modu etiko batean egitea. Horiek dira gure 2 balore nagusiak. Eta badakigu dagoela janari banaketan etikoa izatea batzuetan zaila dela, orduan guk ematen dugun lehenengo pausua da ze jatetxeekin lan egin nahi dugun. Guk lan egin nahi dugu geltokirekin, zeren bere ikuspegi soziala eta etikoa gurearen antzekoa delako, edo katakrak, edo lako jatetxeekin. Ez gaituzu ikusiko banatzen kate handiak McDonald's edo zein enpresa denok ezagutzen duguna. Baina egia da
aldaketa bat behar dela hemen, ez bakarrik langileen egoera hobetzeko enpresa handi batzuet hauetan, baizik eta jendeak etxean ulertzea, eskatzeak zer ondorio dituen, zer esplotazio edo ze lan egoera finkatzera laguntzen ari zaren edo ez, eta orduan azken finean Lander egiten duzuen ekarpen horrek, ekarpen bat egiten du modu sozial batean eta modu solidario batean, horrek balio erantsi bat dauka, eta azken finean aukera ematen du jendeak ere balio erantsi hori, edo balio erantsi horren parte izatea, ez? Bezeroek jakin dezatela, zikloperekin egiten duten eskari horrek printzipio etiko batzuk dituela, eta hori lagunduz, eta hori indartuz, azken finean, beraientzako ere onuragarriak diren, sozialki, ekonomikoki, ekologikoki onuragarriak diren alternatibak jartzen ari zaizkiola. Alternatiba horietan, esatuzu beste hirugarren zati bat uste dut, aurreko bi zatiekin ongi ulertu dela dinamika, izango litzatekeela paketeriaren azken banaketa, hirira iristen denean horrek distribuzio bat behar du. Zer iruditzen zaizue, bigarren bideora balin bagoaz, ze horrek eskatzen duena azkenean logistika ariketa importante bat. Bada, ez? Eta logistika hori egitea ez denez erresa, oso ongi azaltzen diguzue zein den horretarako erabiltzen duzuen bitartekoa. Emaiok. Ziklopen eskariak kudeatzeko lan egiten dugu CopCycleekin, dela mundu mailan hainbat txirrindulan lan egituten mezularitzekin lan egiten duen enpresa batek, eta egiten duena da guri ematen digu plataforma bat, gure eskariak kudeatu ahal izateko. Bai, kliente batek edo enpresa batek gure zerbitzuak behar dituenean eta pedido bat eskatu behar duenean, zuzenean gure plataformara egiten du eskaera, eta guri bai telefonoz, bai ordenagailuan iristen zaigu zuzenean. Hortik aurrera, lanean dauden kideen arabera edo ditugun lanaren arabera, egunero egiten dugu plangintza bat, eta banaketak bereiz egiten dira gauden lankideen artean. Tira, esaten nuena, azkenean logistika ariketa honek enpresa txiki batentzako burua uste handiak sortu ditzake, azken finean, banaketan egon beharra dagolako, baina banaketa hori antolatu behar delako. Ikuspegi global batetik erantzuten ari zaio behar hori, alegia txikia izateko gaitasuna ematen dizue horrelako plataformak existitzeak? Bai, gainera zuk diozuna, mundu mailan egiten ari den ariketa bat da, CopCycleek egiten duena da, enpresa txiki batek ez izatea diru behar haundi bat, izateko infrastruktura bat edo webgune bat nola deitu aplikazio bat, non klientearekin edo enpresekin daukazun lotura hori, antolatzea erreza izatea. Ez izatea duela 20-30 urte bezala, kuaderno bat eta boligrafo batekin apuntatzea gauzak. Asko errazten dizkigu gauzak. Puntua da, zenbait zerbitzu hortik kanpo daudela oraindik, adibidez gure paketeritza egiten dugu enpresa handi batentzat, eta ezin dugu kudeatu gure aplikaziotik, zeren enpresa horrek badauka bere aplikazioa, orduan lan egin behar dugu beraiekin. Baina, adibidez, argi aldizkariarekin, azkenean dela berdina, ez dira paketeak, baina da bi kutxa handi, iristen zaizkiguna guri, eta guk antolatu behar ditugu, eta banatu behar ditugu. Oso laguntza handia da, izatea plataforma bat, ez bakarrik gurea, zeren guri balio zaigu lan egiteko, baina hainbeste enpresa hor barruan sartzeak ekartzen duena da lotura hortan daukagun zerbitzu hori gerozta hobeagoa izatea eta gerozta urrunago iristea uzten digula, zeren Frantzian dagoen bizi mezularitza batek behar bat aurkitzen baldin badu eta sartu baldin badugu gure plataforma hontan, mundu mailan guztiok daukagu baliabide berdina. Hori da. June, azken finean, sarearen eta saretzearen garrantziaz hitz egiten ari gara, ez? Askotan txikiaren arazoa da, azpiegitura handiek exigitzen duten gastuak ez dituela proiektu horiek bideragarri egiten. Hori izan daiteke adibide bat, elkar lanean eta elkarren artean irten bide bat bilatzen ari garenean, elkarren artean dugun indarra ere ulertzea. Bai, noski.
Hori gabe nik uste dut ez gara inora llegatuko. Baino bai egia da, orain logistika eta mugikortasunaren inguruan ari garenez, oso zaila dela. Erreas Nafarroa dago Red de Redesen barruan, hau da konfederal modukoan, eta bai orain dela 2 urte saiatu genuen pizkat logistika ere errastea eta denon artean sortzea, sare barruan, baino sortzea tresna bat, eta, ostras, ez da bat ere erresa, osea, behar dira konozimento pillo, arlo oso desberdinetan, dena kudeatzea modu beran, baino, eta bai, Katalunian bai egin zuten, la zona deitzen da, plataforma bat, webgune bat, non, zuk erosketak egin aldituzu etxetik, eta etxean jaso. Eta bai, haiek bai lortu dute, egia da, diru laguntzak edo diru publiko pillo jaso zuten, eta badoa, han, esperientzia badoa, baino hemen saiatu genuen ere Enras Euskadin ere hitz egitea hortaz inguruan, eta oso komplikatua da, eta bai badago ere beste enpresa batzuk ekoalde bezala, ekoalde ere dakite pillo logistikari buruz, baino karo, hori ere partakatzea eta lortzea benetan tresna bat izatea, balorearekin, momentuz ez dugu lortu, eta energia pillo jarri behar da han barruan. Nolabait ere, esan dezakegu, eta orain gaizto xamar jarriko naiz, esan dezakegu honekin ere marra gorri batzuk topatu ditugula, edo muga batzuk topatu ditugula, agian hausnarketa ere izan beharko litzatekelako, eta ez da erresa ulertzen dut, zergatik goaz gizarte batetara, zeinek nahi duen dena bere etxeko atarira iristea. Nun dago jendearen ardura, ez? Eta agian honek ere eman beharko liguke hausnarketa hori egiteko, ez? Saiatzen ari gara alternatibak sortzen, baina alternatibak beti enpresa handi hoiek sortu duten behar bati erantzuteko, eta agian behar horiek kuestionatzeko ere balio beharko luke alternatiba hauetan lan egiteak, ez? Bai, esan bai, zeren badirudi kontraesan bat dela, zen nire lana da, zuk diozuna, eskatu duen norbaitek bere etxean iristea bere eskaria. Baina egia da, lehen janariaren adibidean esaten genuen bezala, marra gorri bat dagoela, eta batzutan gainetik pasatuta behar dugula, zeren berritxarrak esaten duen bezala biziala iraun, eta hortan gaude, zen ez da erreza, zuk esan duzun bezala, enpresa horiek sortu dituzten behar horiek dira pareta handi bat guretzat, osea, gure kompetentzia nolabait esateko da behar horiek sortu dituen pertsona edo enpresa edo deitu nahi diozun bezala ente berdina. Orduan, azkenean batzutan jolastu behar da joku berdin horretara, hortik atera behar izateko, eta batzutan zaila da ulertzea, eta barruan zaudenean, ere bai, kontraesan handia sortzen du barruan, eta hortan gaude lanean, marra gorria ez dugun asko. Tira, hala ere, jendeari gogorazi beharko diogu, eta zuk esaten diguzu hurrengo bideoan, oraingo azelako, mezularitza beti egon da. Eta irtenbide bat eman behar zaio, eta behar hori badago, eta behar hori elikatzen da. Agian mezularitzatik ere, mezularitza zer den, eta zer ez den izan behar, hausnartzeko baliogarria izan daiteke. Eta hurrengoan hortaz hitz egiten duzu, eta bereziki baita ere, mezularitza, alternatiba hori nola egituratzen den, ze enpresa ere duzuen ziklopen. Zu? Azkenean, mezularitza ez da lan berri bat, betidanik egin dira banaketak txirrindulan, baina gu kooperatiba bezala, enpresa baino gehiago, oso garrantzitsua ikusten dugu lan egitea, zeren gu gara gure laneko jabeak eta guk aukeratzen dugu norekin lan egin dezakegun edo norekin lan egin nahi dugun,
eta horrek ez gaitu lotzen beharrarengatik etikoki ados ez gauden enpresekin lan egitera. Horretaz gain gainera, kooperatiba izanik, langile guztiak sozioak edo bazkideak gara kooperatibarekiko, eta orduan hemen lan egiten dugun guztiok daukagu ahots berdina eta erabakiak hartzeko orduan bozkatzeko aukera daukagu guztiok. Tira, eta garrantzitsua dena, ekonomia proiektu bat den neurrian eta enpresa bat eraiki duzuen neurrian, enpresa horren izaera eta eredua. Hemen hitz egiten ari zaretena da, lan banaketaz, baino baita ere, etekin banaketaz, ez? Eta hori, alik eta modu demokratikoen eta justuenean egiteaz. Hori da niretzat garrantzitsuena, banaketa ekonomikoa beti egin daiteke lanaren arabera, baina niretzat erabakiak hartzeko aukera berdinak izatea denok da garrantzitsuena. Mundu guztiak lan berdinean badaude eremu pilo bat, gure mezularitza txikia da, baina badaude enpresa batzuk non badagoen jendea bakarrik kudeatu egiten duena lana eta ez dutela txirrindula montatzen, eta azkenean nire ustez naiz eta kalean ez egon, erabakiak denok modu berdinean edo demokratikoki hartzea oso garrantzitsua da, eta kooperatibatatik kanpo asko zailtzen da, zeren beti dago jerarkian erortzeko tendentzia daukagu. Azkenean ez ditugu hainbeste adibide, eskala horretatik ateratzen direna, eta orduan ez dauden hainbeste adibide sortu behar ditugu, eta hortan gaude. Bueno, horrek exigentzia bat ekartzen du, June, konfiantza, behar da, elkarrekiko konfiantza, harreman empatikoak beharrezkoak dira, eta azken finean ere, ikuspegi etiko bat beharrezkoa da, lan etika bat beharrezkoa da, ezta? Bai, noski kooperatibetan asko errazagoa da, baino egia da ere kooperatiba barruan, agian mikrokooperatiba batean 3 pertsona edo 4, zailagoa da, baino badaude kooperatiba Mondragon, kooperatiba ez dakit, ez? Kooperatiba mota desberdinak daude, eta guztiz ados nago zuekin non esan duzun tendentzia hori dugu, ez? Jerarkiara joaten gara, pizkanaka, eta hori gobernantza ere da, eta horretarako ere, badaude eredu eta izpilu desberdinak non begiratzea, eta reasen partetik bai dugu auditoretza sozialan, eta hau da, auditoretza bat urtero gure entitateak egiten dutenak, eta han barruan bai agertzen dira alako gauza, gobernantzako zerak eta ekitatea, eta lana nola kudeatzen dugun beste modu batean ere ikusteko, eta handik ere, gero ere, auditoritza sozial ematen du emaitza desberdinak, eta handik ere gero saiatzen dugu lana egitea gero eta modu hobe batean gauzak egiteko. Nik hor gogoeta bezala, ez? Esperientzia asko datozkigu honutza geltokira. Eta askotaz hitz egiten dugu, eta proiektu interesgarriak dira, baina proiektu ekonomikoak dira. Azken finean asko hitz egiten da eta azpimarratzen da gizartearentzako ze jasangarriak, ze iraunkortasuna eskaintzen duten horrelako proiektuak. Baina Lander, norberarentzako proiektu horiek ez badira bideragarriak gizarteari ezin zaizki eskaini. Azken finean, hau bizi baldintza duinak lortzeko lan bat izan behar da, eta horretarako ordaindu egin behar da. Jendarteari esan beharko zaio ere, horrelako proiektuak ez direla merke bezala ikusi behar, edo harik eta merkeen, baizik eta merkeena dela hain zuzen ere, gerozta balio gehiago ematea egiten denari. Alegia gehiago ordaintzea horrelako proiektuengatik, ezta? Bai, guretzat zaila da hau ulertaraztea, eta ulertzen dut zergatik, zeren azkenean ez gaude ohituta gauzak ordaintzera nahi dugun produktu edo zerbitzu horren atzean dagoenarengatik, baizik eta zerbitzu eta produktu horrengatik ordaintzen dugu. Zeren azkenean guk gure zerbitzuak kontratatzeko
gure zerbitzua kontratatzera eramaten zaituena gure prezioa baldin bada, ziurrenik ez gaituzu inoiz kontratatuko. Zergatik zen ez daukagu infrastruktura handi bat, ez daukagu plataforma handi bat, ez gara milaka langile, eta orduan noski gure zerbitzuak ez direla izango multinazional batekin ekonomikoki kompetenteak edo ezin gara gerra hortan sartuko. Orduan, zuk diozun bezala, agian ulertu behar dugu hortik kanpo hainbat gauza daudela, eta adibidez, horietako bat dela, zer eskaintzen diogu jendeari, hiriari, eta ze aldaketa planteatzen dugun. Azkenean, hartu behar dugu erabaki bat, ea nahi ditugun gauza ahalik eta merkeenak, edo luzaroan iraun ditzazkeen gauzak behar baldin baditugu. Nik Lander barkatu, baino garbi daukat, eta mezu honekin bukatu nahiko nuke. Nik garbi daukat zer den merkeena. Merkeena da gure osasuna zainduko duena eta osasuna aurrera ateratzeko kostoak gutxituko dituena. Merkeena da gure inguru giroa zaintzen duena, gero inguru giro horrek eskaintzen dizkigun baliabideak ez ditugulako galtzen. Merkeena da harreman sozial egokiak eskaintzen diguna, elkarrekiko beharra dugulako eta kohesioa beharrezkoa dugulako. Merkeena da hain zuzen ere lan baldintza duinak sortzen dituena. Horren atzean lortuko ditugun pertsona ahaldunak izango dira eta gaitasuna dituzten pertsonak. Beraz, merkeenak zuek zarete, baina merkeena ordaindu egin behar da. Ongi ordaindu behar da. Zenbat ordaindu behar da? Daukan balioa. Beraz, balioztatu egin behar dugu egiten den hori. Eta hori azkenean borondate kontua da. Nik nor kontratatuko dut, nik nori eskatuko diot zerbitzu hori, niretzako merkeena dena, eta horrek gehiago balio du. Nik ezingo nuke hobeto azaldu. Hau esan da, eskerrak eman behar dizkizuet, bertara hurbiltzeagatik, solasaldi honetan parte hartzeagatik, bereziki egiten duzuen lanagatik, eta eskaintzen dituzuen alternatiba hoiengatik, ze alternatiba hoietatik abiatuta egiten ditugu gogoeta hauek egiteko gai balin bagara, geltoki honetatik abia puntu iraunkorretara erresago iritsiko gara. Mila esker. Mila esker zuri, ahotsa ematea. Bai.